eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, bideok aitor ditzagun biltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erroki jauna, Kristo erroki, erroki jauna, errokiak igula jainko guztiz alzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala, betiko bizitzara. Egin ezagun odoi. Egiztu jainko gure jauna, zu bihotz bihotzez maita zaitzagula, eta gizon guztiak gure burua bezala maita ditzagula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitatez, zure eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Ebertarrei egindako epistolatik. Zenideo, iraunezazue sendiren maitasunea. Ez aztu jarrotzei, ostatu ematea. Horri eskertzen baitek, jakingabeak, aingeruak hartu ditu bere etxeak. Gogoan izan preso direnak, haien preso baizinaren bezala. Baita, erasopean direnak ere. Zeurok, ere korpuz berako baizinen bezala. Goragarri euki ezazuen guztiok ezkontza, eta ez bezainiok zikindu ezkontz zeuei. Loiak eta ezkontza nasteak jarroikoak epaituko ditu. Bizi zaitezte libugo zenik gabe. Daukazuenakin pozi, jauna bera esan baitu. Ez zaitut baztertuko. Ez laguntzarik gabe utziko ere. Horregatik, uste oso beterik esan dezakezku. Jauna dut laguntzaile. Ez naiz bihurtuko, zer gizonak egingo. Gogorra itzazue jarroikoaren hitza agertu zizuen gidagiak. Haien bizitza nola bukatu zen ikusirik. Izan zaitezte fedean haien irudiko. Jesucristo berbera da, atzo eta gaur, bera eta bere izaldi eta izaldietan ere. Jaunak esana. Esana, zuri jauna. Kanta jaunari, beste batzuek berriz honela zioten, Elias da, eta beste batzuek profeta bata besteak bestelakoa. Hori entzutean Herodesek zioen, joan da, hilen artetik piztua, nik lepoa moztu niona. Izan ere Herodesek joan baitu zuen eta presontegian lotu. Herodias bere anaia Filiporen emaztea beretzat hartua baizuen emazte, eta Joanek esaten zion, ez zaizu zilegi zure anaiaren emaztea hitzerik. Herodias erreminduta zebilen Joanen kontra, eta hilera zen zuen, baina ezin. Herodesek beldurra zion eta Joani, bai baizekien
gizon zintzoa eta santua zela, eta babes egiten zion. Hari entzutean, kezkatan gelditzen zen, hala ere, atseginez entzuten zion. Gertatu zen ordea, egun egokia, Herodesek bere urtebetetze eguna zuela eta afari bat eman zien bere ordizkiei, gudaburuei eta Galileako jautxoei. Sartu zen Herodiasen alaba eta haren dantzatzean atsegin izan zitzaien Herodesi eta maikideei. Hontan erregeak honela esan zion neskatxari. Eska ezaidazu nahi duzuna eta emango dizut. Eta zin egin zion, eskatzen didazun guztia emango dizut. Nire erreinuaren erdia bada ere. Harekatera eta honela esan zion bere amari. Zer eskatuko diot, eta amak erantzun, joan bataiatzailearen burua. Joan zen eskatxa bere ala erregeren gana, naizterka eta esan zion. Hau nahi dut, emaidazu oraintxe bertan, joan bataiatzailearen burua aspil batean. Goibertu egin zen erregean, baina zilarengatik eta maikidengatik ez zion nahi gabe eman nahi izan, eta bere ala zaintzaile bat bidali eta Joanen burua ekartzeko agindu zion. Joan zen eta lepoa guztu zion presondegian. Eta gero, burua aspilian ekarri, eta neskatxari eman zion, eta neskatxak bere amari. Joanen ikasleek hori entzun zutenean, etorri ziren haren gorputzaren bila eta hilobi batean erortzi zuten. Jaunak esana. Gaurko ebangelioan esango dute bi gai nagusi dauzkagula. Alde batetik, Jesusen nortasuna. Nor den Jesus. Galdera klabea da, oan dela 2000 urte galdera klabea zen, eta gaur ere ala da Jesusen nortasuna. Gure erlijioan, esan genezake, punturik importanteetako bat, klabea delako. Gero, hortik aurrera, gaineko guztia ulertu daiteke. Eta bigarren kontua, gaurko ebangelioan agertzen zaiguna, baita ere da, Joan bataiatzailearen martiritzak. Bi hauek ditugu, eta hain zuzen ere Markosen hauxe aipatzen digu. Kasik esan genezake bera Jesusen nortasunataz mintzatzen ari zaigula, eta hori dela eta kontatzen digu Joan bataiatzailearen martiritza. Sobre la identidad de Jesús, sobre la personalidad de Jesús, sobre quién es Jesús, nos damos cuenta que en su época tuvo una, vamos a decir, influencia muy grande de Jesús. Acudían cantidades de personas a escucharle, a verle, le pedían ayuda, montones de personas en casas, etc. Y vemos que todo el mundo le reconocía, incluso sus enemigos le reconocían que era alguien especial, que tenía, vamos a decir, un poder, que tenía una autoridad que eran incontestables. Ni siquiera los peores enemigos podían negarlo. Por eso vemos como en más de una ocasión aparece, también en otra ocasión del Evangelio, pregunta a sus discípulos: ¿quién dice la gente que soy yo? Y suelen aparecer estas tres opciones. Unos dicen que eres Juan el Bautista, que ha resucitado. Otros dicen que eres Elías. Y otros que eres uno de los profetas. El hecho de Juan, también que era muy reciente y que había tenido una importancia grande, era de la edad, porque nacieron casi a la vez, o sea, el mismo año, y digamos que tenía una forma de actuar que seguramente le recordaba a Juan el Bautista, y había quienes en aquella época decían: es Juan el Bautista que ha resucitado. Otros decían que era Elías, digamos que era de los profetas el más importante que podían pensar, porque en el Antiguo Testamento aparece como Elías fue arrebatado por un carro de fuego
de presencia de Eliseo, y por eso el pueblo de Israel pensaba, y los creyentes siguen pensando, que Elías va a volver antes que el Mesías. Digamos, sería como un precursor del Mesías. Y por eso pensaba que era Elías. Y otros decían que era un profeta, como cualquier otro profeta. No le daban más importancia que a la que tenía un profeta. Y aquí nos aparece como Herodes, el rey Herodes, de estas tres opciones, estaba convencido de que Jesús era Juan el Bautista. Él le había mandado cortar la cabeza. Y esto le había dejado dentro, sin duda, una preocupación, un dolor que no podía superar. Por eso cuando le dijeron, hay uno que está diciendo estas cosas, él dijo, es Juan el Bautista que ha resucitado, a quien yo le corté el cuello. Por eso vemos que incluso los mayores enemigos que podía tener Jesús le reconocían su divinidad. Y entonces Marcos nos cuenta la historia de Juan el Bautista, que hemos escuchado muchas veces, muy conocida, pero que nos recuerda, por un lado, esa autenticidad que tenía Juan, un hombre auténtico, un hombre austero, un hombre que proclamaba la verdad, y que lo hacía de una forma que incluso Herodes, a quien le estaba diciendo cosas que no quería escuchar, dice, le escuchaba con gusto a Juan el Bautista, porque veía que era un hombre justo, un hombre bueno. Y por otro lado vemos la maldad de Herodías, digamos, la perversión que estaba buscando cómo fuera para acabar con la vida de Juan el Bautista. Y Herodes lo quería, Herodes le tenía mucha admiración, a pesar de que no le gustase lo que le decía. Y aprovecha que la hija baila, Herodes el día de su cumpleaños, una celebración, ha bebido bastante y le promete lo que quiera, y le podía haber pedido pues, lo mismo un caballo, un carro, una casa, podía pedir cualquier cosa, pero lo que querían era la cabeza de Juan el Bautista en una bandeja. Ahí se ve un poco también esa viveza, esa maldad humana. Y Herodes con muchísimo dolor, pero lo cumple, para no faltar a su palabra, le da más importancia a su palabra que a la vida de Juan. Y entonces se nos recuerda ese momento importante y también la importancia que tiene Juan el Bautista como precursor de Jesús. Hoy pedimos su intercesión y pedimos su ayuda y sobre todo una fe profunda en quién es Jesús, que es el Hijo de Dios, la segunda persona de la Santísima Trinidad, que se ha hecho hombre para salvarnos. Eta egin ditzagun orain gure eskatuko dugu, gaurko egun honetan bereziki gaixorik dauden guztien alde. Jainkoak bere indarra eman dezaien, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Eskatuko dugu, baita ere, lan bila dabiltzan guztien alde. Jainkoak eman dezaiela, lanerako behar den osasuna eta bizitzeko behar den lana. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Entzuna eta hona bihotzez egiten bizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunari. Bitartez. Amen. Aldare gainean, zure zerbitzen
zaion eskaintza. Har ezazu bihotzonez eta egizu guretzat sakramentu salbagarri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu jangoiko ahal guztidu beti ereko gorri. Ez duzu gure gorespenen beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez duzute zuri egin zaudia dutzen, baina bai guri salbamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, hainiru taldeekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen duguna. Santu, Santu, Santua, afaldu berdin kanizaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman ziren esanez, hartzazue eta edan guztiok hortatik, hau nire ogolaren kanizarata, itundarri eta betikoaren ogola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizure hau nire horren gari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen erilotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaniza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, abalean zure serbitzari onartu gaituzutako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko Guneita Santuarekin, Florentzio gure hartzailearekin eta eriz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropena amanduan gure senideak eta hildako guztiak aritzazu zure ortegiaren argitan. Errukizak izkikoaren guk guztiok betiko bizitzen itxi dezagun, jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrekin, apostol santuekin eta gizaki guztietan, zure ariskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez etzagon, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuria eta jangoiko guztien horri Espiritu Santuarekin batean, osko eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzakeak, agindut erakutxiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure
guztietatik eman duzu pakea gure egunotan zure errukiari esker pekatutik garbi bizi egiten zen eta estualditan sendo betiko zorionak itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esan da apostoluei pakea uste dizuet ere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoa izela eman duzu elizaren pakea eman atasuna. Errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan jaunaren pakea betxu zuekin. Jagoiko dosa, ona hemen jagoikoaren dotxana munduko pekatuak entzituena, zorion suak jaunaren makaretua. Amen.
bidez. Eguztu egiazko fedea beti aurrera egin dezagula, beti eko salvamenaren janari duen esker, Jesu Kristo gure jaunari eta bez jauna zuegin, bedeka zaitzapela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren batean.